Eta gaurkoan, kirol kontuak izanen ditugu mintzagai, izan ere asteartean bertan jaialdi berezia izanen dute beran, zesta puntari dagokionez, horretarako gaurkoan Xabier Gamarra dugu, Berriozarko jaialai zesta punta eskolako irakasle, arratsaldeon. Baita zuei ere. Eta ongi etorria, Xabier. Eskerrik asko. Bueno, azaldu eguzu, hitzordu berezia duzue astearte honetan, baina pixka bat aurretik jakin dezagun zer den xistera zirkuitoa, uneko berria duzu, ez? Bueno, gure esponsorra da Avia eta erraten dute Avia xistera zirkuitoa esan behar dugula eta beraz esango dut, Avia xistera zirkuitoa. Bueno, zirkuito hau sortu izan zen joan den urtean, eta xistera zer den? Xistera da kluben arteko elkarte bat. Klub guztiok, orain dela urte batzuk, bildu ginen pixkat pizteko edo indartzeko pixka bat, ez? Kirola. Xistera eta jendea ikus dezala, ikus dadila herritan eta hori. Eta hasi zen joan den urtean lehenengo zirkuitoa, eta aurten da bigarren aldiz zirkuitoa hori pizten dela, eta guk ere han sarturik gaudenez, egin nahi genuen, eta nun beran, da guretzako lekurik oberena. Oberena, horti dator. Eta beran egingo dugu datorren asteartean hori, bigarren, zirkuitoa, xisterako zirkuitoko bigarren saioa. Lehenengoa izan zen uztailak batean Markinan, hori tokatzen zaigu, Nafarroan, eta bera da. Osangi, beraz asteartean bertan, eta gainera edo zeinentzako egun politia izanen da, zeren jaio una denez, gerturatzeko aukera egonen da, ez? Bai, jaialai da, hori, udako kirolik politena. Bertzealdean juten baldin bagara, nahiz Biarritzen, nahiz Donibane Irudizunen ikus dezakegu edo non, jaialaiko partiduak, zeren modalitate honi ere deitzen zaio jaialai. Munduan zehar ezagutzen da holan, jaialain izenarekin. Eta jaialai izen hori, beratar batek asmatu zuen orain dela egun eta 30 urte. Baroja familiako batek, galdetu zioten jaio zenean modalitate hau, zer izena jarri geniokeen modalitate berri honi, eta Baroja beratar batek asmatu zuen jaialai izen hori modalitate honentzako. Eta hori, uda partean, da xisterazko hilabete oberenak, eta han ikusi dezakegu bertzaldean, eta ere izango dugu aukera ikusteko beran ere. Modalitatea oso berezia da, ez? Aipatu didazu pilota munduan azkarrena, ez? Horren aparte ez da azkarrena, rekord Guinnessen ateratakoa. Aterat zuen batek, zeizena zuen, ez nahi zauditzen, 300 kilometro orduko. Beraz ez da gutxi, neurtu izan, orain dela urte asko. Eta bai, da modalitate oso berezia, zeren da gazteena, pilotan dagoen modalitate guztien artean da gazteena, eta aldi berean sortu zen tranpa batengatik, zeren hango garaian ezin zenuen hartu pelota, atxiki izan eta gero botatu. Lehengo garaietan egiten zen gelditu gabe. Beraz, hemen ez zen gustatu izan, baina gero bai, garen poderioz mundua zehar zabaldu egin da, eta edo zein lekutan, Txinan, edo Filipinetan, edo Ameriketan, edo Afrikan ikusi ahal izan dute, eta da gure kirolarik internazionalena, norbait esateko. Eta gu ere izango dugu aukera berriro ikusteko beran. Osangi, dena den material berezia behar da, ez? Kirola hau praktikatu ahal izateko. Duzu xistera hau, eskuz egina, eta egiten da hori minberez eta gaztainoz, ez dakit nola egiten duten, da oso nahiko saia ematen du ongi egitea, eta nahiko garestia da. Zabakoitzak 350 euroren inguruan. Ez da merkea, beraz. Ez da merkea, da oso garestia. Pelotak ere oso garestia dira, eta oso berizia. Asko irauten dute edo errez? Profesional baten dako, adibidez, Mexikon edo Ameriketan profesional baten dako 2 hilabete inguruan iraungo lilokeen.
Beraz azkar ondatzen dira. Bai, ondatzen, esker gutxi. Oso garrantzitsua da zinbreatzea edo muelle bat bezala egitea. Malgua izatea da, ez? Bai, irtetzerakoan egiten du pizkat zinbreatu eta indarra hori galtzen doa. Geroz eta... Claro, eta hori egon beharko da egoera honean. Bai, zeren hori. Da, kirol bat eta kirol batean hori egon behar beti materialen honen... Bai, izan beharko duzu ongi. Bai. Osongi, bueno, Iruñerrian uste dut zuek zaretela eta beste eskolaren bat ere badagoela, ez? Berriozarren... Nafarroan baditugu 3 sistera eskola. Bata Herriberaldean, Kabanillasen, bestea hemen... ezagutzen. Bai, Herribera, Kabanillasen kriston afizio ona du herri honek. Gero Noain eta gero guk Berriozarren. Eta nola guk Berriozarren ez dugu frontoi luzerik, betianik egin dugu edo Baztanen edo Bortzirialdean gure txapelketak. Eta urten ere aukera hori eman digu Berako udaletxeak eta aprobetxatuko duzu. Eskertu behar diot udaletxeko Berako udaletxeari, zeren frontoia uzten digu eta. Moldatzen dituzu entrenamenduak AIBS hemen Berriozarren? Nola? Hori frontoia, klaro. Bai, motza izan ez. Motza izan da ez, entrenamenduak eta moldatzen dituzue... Bai, txikindako ongi dago, baina gero helduek juten dira hemen inguruan dauden frontoi erdi luzeak, adibidez, nola juten diren, badaude batzuk Iruñerrian, baina ez dira oso luzeak, ez dira proposenak, ez? Beraz, moldatu behar gara holan. Noain ezin dugu, zeren noainen badute egun osoa okupatuta, beraz, jun behar gara edo astrainerat, edo batzutan Elizondora goaz, entrenatzerat. Batzutan badago frontoi pribatu bat hemen Iruñerrian uarten, Euskal Jai delakoa, baina oraindik pribatua izanez, ez digu usten edo gutxitan usten digu, ez dakit zerbait. Entrenatzen, ez? Beraz, hori. Osongi, xistera zirkuito honen helburua zein da? Batez ere gazteek joka desatela, edo ahalmena izatea, zeren normalen etortzen direnak dira amerikanoak, eta egiten dute biarritzen profesionalak, eta gazteek ez dute aukerarik debutatzeko, zeren zer zamarra dago debutatzeko gaurtik gaur, batez ere Ameriketan ez direlako kontratatzen ari. Mexiko ireki berri du eta Mexikon juten ari dira gazte batzuk, baino beste guztiak, eskolakoak, ezin dute erakutsi bere jokua. Eta horregatik orain dela ez 2 urte gehiago daramatzagu asmakizuna nola zer egin dezakegun eta asmatu izan dugu zirkuitu hau, ari dira sartzen sponsorrak, ari dira sartzen ere ETB etorri behar da, barkatu da zuen kompetentzia. Eta gutxienez, pixkanaka badoa zirkuitu hau, eta oso garrantzia handikoa zirkuitoa bihurtzen ari dela ematen du. Zeren pelotariak oso ona direlako. Eta gero ere, erakustaldia aldatu egin da pixkat, egiten da pixkat alaiago, speaker batekin egingo da, musikakin, eta ez dira izanen partido itxiak edo luzeak horietakorik, baizik eta egingo da Amerika erarat. Beran ikusi ahal izango duzu egoizez, 11etan kiniela amerikano erarat klasifikatu dute, eta klasifikatzen dutenak arratsaldeko 6etan finalak hasiko dira. Beraz, goizez, Amerikar erara ikusi ahal izango da, musikakin, boletoak, opariak egingo dugu, eta arratsaldez finalak, baina ez 35 tantoetara baizik egingo dira tenis bezala, asetz edo jokus, tenis edo guantelazoa bezala, edo hainbertze joku bezala, jokuetara. Eta ze pilotarik parte hartuko dute beran? Jende asko joanen da parte hartzera? Bai, etortzen dire, goizez, 16 bikote, bider bi, 32 pelotariak etorriko dira goizez. Bakoitza bere kamisetakin, eta gero klasifikazio polita ikusi ahal izan den da. Beraz, jende pila bat.
Eta etortzen dire Mutrikotikan, Markinatikan, etortzen dire ere iparraldetikan oso onak dira, Gipuzkoanoak, Arabarrak ere, Naparrak, hemengo lau pelotariak doaz. Hemengoa esaten dudanean Berriozarko eskolakoak, ez? Eskolakoak. Parte hartzen dute lau pelotari, eta gero nahazten dira, sosketatzen dira, eta igual tokatzen zaio hemengo pelotari bati, Mutrikuko pelotari bat, eta ja bikote dire, eta klasifikatzen badire. Bikoteak ere... Sosketatzen dire. Bale. Eta gero ja, honen ondorioz ranking bat egiten da, eta ja igotzen ari dira, eta azkenean zirkuitago bukatzen da abenduan. Uste dut izango dela Tolosan, baina oraindik ez dakigu, edo Tolosan, edo Markinan, edo Donostin ez dakigu orain. Ez daukazu ez zehaztuta, ez? Eta hoberenak jokatzen dute ja finala handia. Eta hoberenak nori izango diren, jakingo da, segun zenbat puntu atretzen dire, beheran, edo Markinan, edo segun zenbat puntu, iritsiko dira horiek finalera. Oso, eta finala izanen da abenduan, ez? Abenduan, oraindik daukagu... Oraindik badira hilabete batzuk, ez? Eta gainera ikusteko aukera izanen da, justo astearte honetan izanen da beran, baina gero itzortu gehiago ere izanen dituzue. Datorren uste duk hila honen amaieran edo hasieran, abuztuaren hasieran, Kabania zen, baina ikusi dezakezue, nahi baldin baduzu ikusi, edo jakin non jokatu diren Sistera web orrialdean, Sistera jarrizkero ateratzen da, Sistera web orria. Edo in-streaming ere ikusi dezakezue, Facebooken bidez, eta han esango da, datorrena, jokatzen da leku guztitan. Donostin, Gasteizen esan dudan bezala, Blankan uste dut jokatzen dela ere. Osongi, beraz ikusteko aukera egonen da. Bai, eta da debalde, Claro. Baina barruan apostatzeko aukera ere aukera izanen dugu. Osongi, Xabier. Osongi, animatuko dugu jendea, ezta? Kirol polita baita. Oso polita, bai. Osongi, mila esker, Xabier. Zuei. Ongi izan eta zorte on Berriozarko pilotariei. Bale, eskerrik asko. Gutxienez finalera iristea, lortzen duten. Polita izango zen, bai. Osongi, mila esker eta ongi izan. Bai, berdin. Eskerrik asko. Txalo bat.